eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakean horrean haren gogoko gizonari. Hain bi eta eder zaitugulako, horazu, bedeinkatu bazu, gorespen zuri, haustez agur eskatak zuri. Jainko jauna zeruko ere, jangoiko aita guztiaduna. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna jainkoaren bidotz aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure gehiago. Aitaren eskualdean jarri izaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren aitan, amen. Egin dezagun otoitz. Zure maitasunaren garrak jauna, zure zerbitzari leial eta martiri ospetsu egin zuen Lorenzo diakono santua, egizu maita dezagula, hark maite zuena, eta bete ditzagula haren erakutsiak, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Korintotarrei, senideok, urri ereiten duenak, urri bilduko du. Oparo ereiten duenak, oparo bilduko du. Eman beza bakoitzak, bere bihotzean erabaki duen neurrian. Ez goibel, ez da behartuta ere. Emaile alaia maite baitu jangoikoak. Eta ahaltsua da jangoikoa, grazia guztiak zuengan ugaritzeko. Guztietatik zuentzat nahikoa duzuelarik, ekintza on guztietarako ugari izan dezazuen idatzirik dagoen bezala. Zabaltzen die eta ematen behar zuen beti irautekoa da haren esku zabala. Ereiteko hazia eta jateko ogia ematen dituenak, emango dizuen hazia ugarituko zuek egindakoa eta gehituko oparo zuen maitasunezko emaitzak. Jaunak esanak. Eskerrak zuen jauna. Kanta jaunari luziak egina haitxu amenadian zoazte pozikaren gana gora eta gora hari kanta. Kanta jaunari lur guztiak egina haitxu amenadian. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Joanen liburutik. Aintza zure jauna. Aldiatan Jesusek honela esan zien bere ikaslei, egiaz diozuet, garialea lurrean erori eta hiltzen ez bada, bakar gelditzen da, baina hiltzen bada, alea ugari ematen du. Bere bizia maite duenak galdu egingo du, eta bere bizia gorroto duenak mundu hontan betiko bizitzarako gordeko du. Nere sarbitzari izan nahi duenak jarrai bezait, eta ni naizen tokian han izango da nere sarbitzaria ere. Nere sarbitzari egiten dena goratu egingo du nere aitak. Jaunak esana. Eskerrak zuen jauna. San Lorenzo eguna ospatzeko hemen elkartu geran, eta batez ere santuari bere bitartekaritza eskatzeko albisuko gure harriaren alde. Hain zuzen ere,
devozioa mundu osoan edatua dagoena. Pentsatu behar dugu, badaudela santu batzuk, halako toki konkretu batzutan edo giro konkretu batzutan devozioa ukitzen dutenak edo ezagunak izaten direnak, eta beste batzuk ordea oso unibertsalak izaten direnak. Eta unibertsaloetako bat San Lorenzo dugu. Gainera, gaurkoa jai bezala ospatzen du Eliza osoak, eta gogoan hartzen ditugu, hemen dugu, bere imagina, eta batez ere hiru ezaugarri San Lorenzo zein den edo zer egin zuen adierazten dutenak. Lehengo gauza polita da, ikustea santuak irudikatzeko zer nolako ezaugarriak aukeratu izan du dira. Esan genezake, garai batean ez ginun ez zegoan argazkirik, ez zegoan bideorik, orduan jendeen aurpegia nolakoa zen oso zaila da gogoan edukitzea, gero jasten dira pinturak eta zer dio, lehengo zar horietakoak oso zaila da. Orduan, guk ulertuan izateko orden, halako ezaugarri konkretu batzuk jartzen zaizkio. Eta Lorenzok hiru ditu. Lehenengoa dalmatika, dauken arropa hori, dalmatika gorria. Eta dalmatikak adierazten du diakonoa izan duzena. Diakonoak izan duzitzen, lehenengo mendeetan batez ere kontuk eramaten zituztenak, eta oso bereziki Jesusek apostoluei erakutsi bezala pobrei laguntzen zietenak. Haiek ekarratzen ziren, behartsuei janariak eta diruak eta emateaz. Pentsatu behar dugu lehenengo mendeetan, lehenengo kristau haiek minoria bat ziren, oso gutxi ziren, hasieran, eta gainera pertsegituta zeuden. Eta horrek egin zituen asko elkartu. Eta elkar laguntzeko, elkar maitatzeko izugarrizko borondatea eduki zuten lehenengo kristau horiek. Horregatik apostoluen eginetan ohartzen gara pixkat eta hori da Jesusengatik gertu egin zeuden kristauak nola dena konpartitzen saiatzen ziren. Eta gehiago zeukenak ematen zuen gutxiago zeukanei laguntzeko. Eta ez bakarrik kristauen artean, baizik eta baita ere beste behartsu eta premien zeuden pertsonei lagunduz ere, baita kristauak ez zirenak ere. Eta hori izan duzan, esan genezake, ezaugarri bat ezinbestekoa gure erlijioan Jesusen bere ikasle irakutsitakoa eta hasieratik kristautasunean presente izan duena. Eta, jakina, historian, bakanetako kristauak izan du dira, eta ikusi ditzazkegu pagina ederra batzuk eta beste batzuk ezain ederrak, eta baina egia da, mende guztietan zehar, eta orain ere hori izaten dela kristautasunaren ezaugarrietako bat. Pobre laguntzea, behartsuak horretan edukitzea, premian daudenak oso modu berezian. Jesus berberak erakutsia delako eta Lorenzo hortara dedikatzen zen. Bere bigarren ezaugarria palma adarra. Palma adarra horrek, esan genezake, ezaugarri horrek adierazten du martiri hil zutela. Hil zuten kristau izateagatik hain zuzen ere. Deitu zion bere garaiko prefektuak edo hango jautxo erromatarrak eta esan zion Elizaren altxorrak eta diruak eraman barzizkion. Eta berak esan zion eta erakutsi zion Elizaren altxorrak zirela garaiatako pobre guzti horiek kanpotarrak, kalean bizi zienak, hori zirela benetako altxorrak eta heriotzera kondenatu zuen. Horregatik, bere bizia eman zuen fedeari eusteagatik eta karidadea praktikatzeagatik. Eta azkenik, hirugarren ezaugarria, parrilla San Lorenzorena. Eta tradizioak dioenez, errea hil zuen, pentsatu da dugu, heriotz guztik direla txarrak eta gogorrak, kondena guztik, baina badudela batzuk, okerragoak beste batzuk baino, eta horien artean pertsona bat errek egitzea, izugarria da. Eta santu eta horrekin bukatuko, santu guztien bizitzan, entzuten dugu edo irakurtzen dugu, bere martiriak izan duzirenak, ez zutela amorruz erantzun. Gorrotuari gorrotuz erantzun baizik eta maitasunez. Jesusek hala erakutsi bezala gurutzean zegoela, bere hiltzaileei barkazio eskaini baizien. Eta santu askoren bizitzan, martiri askoren bizitzan, hoxe irakur dezakegu. Haiek ere Jesusek bezala barkazioa eskaini zietela. Hau da, gorrotuari maitasunez erantzunez. Eta
baita humorez ere esaten duen, esan zirela ja, hemendik ginen hau eta buelta hala esaten duen tradizioak humorez baita ere erantzun zuela Lorenzok. Eskatzen diogu bada, berari emate zaigula alde batetik, behartsuak eta premian daudenak eta berak ukizuen maitatzeko doainik. Bestetik ere, fedea estimatu dezagula eta maitasuna eta humore ona beti gurekin ere izan ditzagula. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu bereziki Albiasuko herriaren alde, Jangoikoak gorde dezala, maitasunean, bakean, fedean. Esan dezaiogun jaunari. Eta gure hildakoen alde, bereziki Albiasuko hildako guztiak gogoan hartuko ditugu, jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Amen. Ogia tarroa eskaintzen dizun, ogia tarroiekin eskaintzen genago. Zure maitasunaren garrak jauna, zure zerbitzari leial eta martiri ospetsu egin zuen Lorenzo diakono santua, egizu maita dezagula hark maite zuena, eta bete ditzagula haren erakutsiak zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainkotarrek bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zurekin, gora bihotzak, mauna eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, Jangoiko al guztidun beti ereko horri. Lorenzo martiri santuak, Kristori jarraituz, zure izena aitortzeko isuri zuen odolak, argi erakusten ditu zure miragarriak. Gure ahultasunean zure almena agertzen bai duzu, eta indartsu egiten indarrigabea. Zure aitorle eta lekuko izan dadin Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko talde guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu zuri jainko guzti zaundi horri etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, bilen guztio jainko jauna, zerurrak beterik dauzka, zure dizbirak, osana zeruko jenetan, beikatua jaunaren izenean datorrena, osana zeruko jenetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada ogitardo hauek zu espiritu eixuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorpuntz eta odol guretzat egin daitezen berak saldu zutenean eta bere gogoz guruntzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez hartzazue eta jan guztio kontatik hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez hartzazue eta edan guztio kontatik hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola,
zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere horretari. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gehituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta elizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko arguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zerana, santu izan behi zure izena, etorre behi zure erreinoa, egin behi zure naia, zeruan bezala gurean ere, emain duzunora guruntako horria, barkatu gure zorra, guk ere gure zorrei barkatzen dira ezkero, eta ez dekretan Tira gaitzazu jauna gaitz guztietatik emain duzu bakea gure egunotan. Zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaik gaudela. Zure bezero erreza, zure ospe eta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, eman jozu elizari bakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eta espirituaren gabe, eman jozu bakea. Jangoikoaren bintotxa, zuken zen dezu mundu pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bintotxa, zuken zen dezu mundu pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bintotxa, zuken zen dezu mundu pekatua, emain duzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bintotxa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira dituak. Jauna, ez naiz zure etxean sartzeko, baina esatzen bakar eta eskundatzen nahi.
publikoa dizuela. Abuztua 2021. San Lorenzo martiriaren eguna, eta Albisuko festa. Iritsi da berriro Albisuko patroia eta zaindaria den San Lorenzo handiaren eguna, beste urte batez. Eta Albisuarrak biozonki bazeratenez, eta kanpotarrak besoa zabalik hartzen dituztenez, hemen gaude gu ere ospatzen humorionez, denak baten eginez, meza santua entzunez, San Lorenzo martiriari eskerrak emanez, beste urte batez, suertea eta osasuna eman digunez, eta hildiraren animaren alde oto izaginez, gelditzen gara itxarrekonez, koronavirus bukatuta, lehenagoko egora itzuliko beranez, gora zure zaindaria eta patroi handia San Lorenzo martiria, eta gora Albisuarrak alaitasunaz eta maitasunez bete zaudetenez. Egin dezagun otoitz. Doai santuz ase gaituzu jauna, Lorenzo santuaren egun honetan, iguztu opari honetan, sarbitzari izan geranok, salvamena bete-betean iritsi dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin, Eta zure espirituarekin. bedinka zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak dukaren.